Sortzen dugunaren erantzuleak gara, eta gauza berri batekin, elkarbizitzaren erantzunkizunari aurre egiteak gidatzen nau artearen bide honetan. Nire izena, Paula de Luisa da, eskultorea naiz, eta nire lana, honetan oinarritzen duden arren, txikitatik izugarri erakarri nauten margolaritza eta argazkigintza bide lagun ditut beti. Nire lanean, zeramika erabiltzen dut elementu nagusi gisa. Haren bitartez, keinuen eta naturaren arteko elkarrizketetan murgiltzea lortzen dut. Hala ere, bizitzan bezala, interesekoak ditudan beste material batzuekin elkarbanatzen dut lehentasun hau. Nire lan egiteko moduan, sorkuntza prozesuetan elkarrekin bizi diren ezinbesteko bi errealitate aurkitzen ditut. Alde batetik, aurreikuspena dago. Lanean hasteko aldez aurreko ideia edo diseinu baten beharra. Bestetik, alde pertsonala loratzen den eskuzko prozesuaren kontrako tirabira zuzena dago. Batzutan, bi errealitateak elkarlanean agertu daitezke, eta besteetan, bata besteari gain jarrita. Nire oroimen eta artxibotik, irudi, ideia eta emozioak berreskuratzen ditut. Eta hauek bakanduz, modu erradikal batean helarazten saiatzen naiz. Proiektatutako zerbaitekin hasten naiz normalean, eta denborarekin, eraikuntza oldarkor eta independienteago batean eratortzen da. Nire lana atzera begiratuz, konturatu naiz edozer gauzaren azken emaitza adreilu bezalako zerbait bilakatzen dela. Hau da, inguruaren eta ingurukoen arabera esan nahi desberdinak emateko konbinatu, jolastu eta transformatzen den pieza bat. Gertakari honek nire nortasunaren zati bat islatzen du, edo nire tresnen eta beldurren parte bat. Izaera definitibo baten erantzunkizuna ekiditzen eta aldi berean espazioarekin elkarbizitza aurrera joaten uzten. Agian espazio aldakor batekin, espazio horrekin harremana sustatu behar dutelako. Inguruneak sortzen duen pertenentzia zentzuak markatzen du. Hau da, iraunkortasunaren eta aldaketaren barruan, gizakiok ongizaterako dugun oinarrizko behar izan gisa. Espresio minimalista dun artistekin eta meditazio zentzu batekin harremana duela ikusten dut. Elementu minimoak baliatuz,
espresio maksimoa lortu nahiarekin. Loturak proiektua hartu nuen abiapuntu bezala, eta oraindik horretan segitzen dut. Bertan, elementu natural eta eraikitakoak dituen eguneroko paisaia izan da nire interes foko nagusia. Inguratu eta besarkatzen gaituen paisaia bat. Bertako aldaketak, memoria, ezegonkortasuna eta honek guztiak gugan daukan eragina lantzen jarraituko dut.